Kaixo, nire super txiki maiteak zer moduz gaude zuen super sekretuak entrenatzen eta entrenatzen? Azten eta azten, espero dut baietz. Badakizu bizitzan aukera anitzak ditugula, eta ez aurkakoa, askotan ez gea kontuatzen beti pentsamendu berdinak errepikatzen ditugula, ezta? Seguraski, joera batekin edo joera batzuekin jaio gea, baina horrek ez du esan nahi, gustatzen ez bazaizkigu ezin direnik aldatu. Jarraitu hemen, ikusiko duzu. Aurrera gure super txikiak! Gogoratu, trilogia eder honetan, bai euskeraz, zein erderaz, topatuko dituzuela super sekretu guztiak. Zerta itxaroten ari zarete, seme alabak eta ikasleak alduntzeko ez da itxoen behar. Egunero gauza berdinak pentsatzen baditugu, seguraski eguna antzekoa izango da. Aldatu nahi baditugu, ezberdin pentsatu, ezberdin sentitu eta gauza ezberdinak egin behar ditugu. Eta hori ere, hasi daiteke, bizitzan ditugun esperientzi guztiak, modu ezberdinetara bizitzen ditugunean. Bizitzan, emaitza ezberdinak lortzeko pentsamenduak eta sentimenduek bat egin behar dute. Horiek biek ados badaude, baietz zure helburua lortu. Agian, momentu txarren pasatzen naizea, adibidez, lagunek edo esate dizute argalegia zaudela. Ziuraski, noiz molestatuko dizu? Zeuk hori pentsatzen baduzu, orduan molestatuko dizu. Nork agintzen du zer den polita edo itxusia? Historian zehar edertasunaren kanonak ezberdinak izan dira. Eta agindu egin dizkigute, leno txuria izatea edertasuna zen, edo potolago egotea edertasuna zen. Gaur egun, badirudi, beltzarana izatea zala, politagoa dela. Eta baita ere, nola esan behar dut, hori, argala egotea dela ez da ederragoa. Baina nik usten dut ez digutela esan behar kanpotik zer den ederra eta zer den itxusia, baizik guk geuk erabaki dezakegu. Eta noski zer egin behar dugu, gu hoberen sentitzen gehan moduan egon, ez bestek agintzen dizutelako, baizik zuk aukeratzen duzulako. Ni nahiago dut pixka bat eguzki hartu politagoa nagoelako. Edo nahiago dut dieta osasuntsu bat egin, hobeto sentitzen naizelako nire gorputzarekin. Gogoratu, barrutik kanpora sortzen dugula errealitatea, eta ez alderantziz. Gogoratu, eskerrak aldez aurretik ematea, desio hori sentituz jada baduzula zure bizitzan. Gogoratu, zientziak berak esaten duela energia gehala. Zertaz egina daude zelulak? Bere partikulak energiaz egina daude. Beraz, pentsamenduak eta sentimenduak kriston indarra du. Zertarako esango diozu lagun bati argalegia dagoela? Hon egingo dio akaso? Ze hori ari zara energia hori, pentsamenduekin energia hori mugitzen ari zea, eta noski ematen duguna bueltatuko zaigu, gerozuk ez espero bueltan kriston sentimendu ona. Ondo eza sortzen badugu, ondo eza itzuliko digute. Ongi pentsatu zer esan behar diozun jendeari. Beraz, nola sortu dezakegu nahi deguna, demagun lagun onak nahi ditugula orduan, zuk zer izan eta sentitu behar dezu, badakizu ez da, lagun on bat, hoixe izan behar duzu, izan eta sentitu. Bale? Gustatu bazaizu eduki hau, arpidetu nire kanalera eta sartu zeite kuxkuxeatzea
nire web horrian. vbikoitza supertxiki.com. Aurrera supertxikiak! Volumena gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, ban, ban, txiki, ban, ban, buelta da bueltak eman.